Gabon guztioi eta ongi etorri 2013ko Euskal Kantuen Gauera. Urteko gaurik berezienerako oso programa berezia prestatu dugu. Euskal Kantuen Gaua ohitura bihurtu dena Gabon gauean eta adi sorpresas beteta datorrena. Izan ere tradizioz beteriko gaua baita gaurkoa. Urruti daudenak etxera itzuli, familia mailaren bueltan elkartu, afari ederrak egin. Futbola dala eta ez dela lehen guzuekin liskarretan hasi, osabari horren beste txampain ez edateko esan, bihotzerrea eduki. Guztiak ere Gabonetako tradizioak. Ez dakitu hartu zareten baino, azkenengo bolada hauetan tradizio propioak sortu dira Gabonen inguruan. Eta enaizari liturgiaren inguruko tradizioaz, baizik eta Gabonetan sortu diran tradizio txikiaz. Adibideren bat jarriko? Esate baterako arratsaldean lagunekin egiten dan poteoa eta afarira alai iristea. Hori ala da, edo postretan epikuak eta pinaz itzuli horiek sobratzea zen. Nori okurritzen zaio horrelako gauzak jartzea postretan. Eta Gaboneskien neska mutil gaztiek etxera etortzea timbrea jotzen. Edo, barkatu baina, edo amari esatea eskantatzeko Euskal Kantuen Gaueko famatuak lasai entzune ditugulako. Ez dakizu zer hartatu zaniaz gure txien? Zer? Bueno, gogoratuko zu, abanera kantatzen amatino egon zala. Ba, gure amak eskatu zaigun guzti isinik egoteko entzun nahi zuela. Eta gure aitak esan zion. Zera, Beatles atiela. Baita, auton, ez daukazu aitzakiarik. Susaeta, Valentziaga, Muniain eta De Marcos, Beatles bihurtu dira. Hau zer da? Zakit? Ladies and gentlemen, zuekin Bilbotik, The Beatles! Trakabetzak nik izuri gori, ez dago munduan gure atletik bezalakorik. Wow, bezalakorik. Inon ez du fitxatu beharrik, etxekoek bakarrik gure atletik da eredugarri. Wow, da eredugarri. San Mames da beti beterik, ez da inor zuek bezalakorik. Bitrina du sariz beterik, trofeo onena gure atletik. Animetan guztik, Wow, animetan guztik. Gabon gauon, taute berrion, opa dizuegu gure atletik, taldean partetik. Inaski, ia 30 urte daramatzat Euskal Telebistaren bueltan eta sekula enuen pentsatuko Beatlesak gurera bestera etorriko zirenik. Ba, iritsi dira ikusi duzue Beatlesak Euskal Telebistan eta euskeraz. Seko harrituta nago egia esan. Kike, honezkero etxeko txikienak urduri egongo dira, ezta? Olentzero egongo da, zakua kargatuta? Zakua kargatuta, baina ondo portatu direnentzat bakarrik, Hala ere, ez itzazue txikiak oraindik ohera bidali Euskal Kantuen Gaua hasi besterik ez baita egin. Turroi gehiagorik ez eman, baina gera daitezela, lasai. Eta txikiak aipatu ditugunez, jakin ezazue, gure Euskal Kantuen Gauan badutela bere txokotxoa. Bai, hemen guztientzat lekua dagoelako, Nafarroara joango gara, Nafar herriberara hain zuzen ere, eta Tuterako Argia ikastolako aurrek beitu zeopari polita egingo diguten.
eta ze ongi abestu duten Argia ikastolako aurrek. Ni zeharo unkitu naute eta espero dut Olentzero oso ondo portatuko dela Erriberako aurrekin. Aizu Ilaski, alere, zuk zeinek eskatzen dizkozu opariak? Olentzerori ala Errege Magoi? Nik biei. Ara bestia. Bai, zuk badakizu tarteka bihurrikeriren bat edo beste egiten dudala, orduen Olentzerok ikatzek hartzen badit, Erregeek bigarren aukera ematen diate. Kontxo, oso ondo pentsatuta, nik hemendik aurrera hori bera ingo dut. Claro, Olentzerori eta Erregei eskatu. Ez, bihurrikerietan hasi. Badakin ikike, alandabe, zu Olentzero sali ezarala, baina ez dira zukatuko Erregeek badutela euren xarma. Bai, ni gainera oso oroitzapen ona dauzka txikitatik. Han izate ziren kabalgata glamuroso hoiek, erregeak opariak banatzen, zaldi ederrak, morroiak kantortxekin. Bai, umiek bizar postizioetatik tirakasten direnean erregiei. Zer? Txiki. Badakizu bezuek, arratsaldeko erregeek izaten dituztela bizar postizioak gaukoak ez, gaueko onak ebrinak dira, erregen magoak direlako. Zoik lasai, gainera, urrengo gonbidatua errege da, baina ez dauka postizori. Ez. Bueno, nik ezagutzen dut beste bat postizo dukena, baina kaldeka dako. Ez. Gurie errege ileskorra dalako, musikaren historioak eman duen erregerik onena rockaren erregea. Iñaki López, Elvisen azalean, eta Ana Urrutia, Martina McBride! Gabon denoi, hau da nere Gabon kanta gustokoena. Izar handi bat da, zintzili zerua, postasuna nabari da ingurua. Familiarekin bilduri sondoan beti izango du momentua gogoan. Etzeko haurtzoa gaude urduri Olentzero baita tor gauez opariekin pertsona zintzoa bazara denekin egizuno nola zai ametzonekin. Pertsona zintzoa bazara denekin egizulo lola zai ametzonekin. Egu berri on guztioi. Baita zuei ere. Sasoi ondorendik, Elvis handia, Bai, eta Iñaki Lópezek Elvisen sekulako antza dukan batez ere, egu berri on guztioi esaten duenean. Eta ze autorean Urrutia Martina McBriden egiten dile baltzarekin, Aizu, Ilaski, bakizu zer, ni buruari buelta asko ematen dizkiot eta zalantza badaukat. Zergatik esaten diegu Gabonei Gabon jaiak, gero ez balin badago, ez erromeriarik, ez sokomuturrik, edo ez txistorradarik? San Tomas eguna izan dugu orain txutakike. Bai, baina Gabonei martxa pixka falta zaia, Gabon zarrekin ez da nahikoa. Badakizu naizun zuk, dantza purba naizu, Bai. udagiroa, alaitasuna. Bai. Badi orain datorrenarekin, Zumaiako eta Hondarribiko arraulariak datozelako, aurtengo Kontxako estropadako irabazleak izan dira. Eta ikusiko duzue bogan bezala, dantzan ere, erritmo ederra dutela. Boga!
irailaren lehenengo igandetan, zenbat kolore Donostiako badia eta kaletan. Kontxan arraunotxa, boga mutiltan eskar, arrauntzale dena gozatzen dutena Donostian arraunkesta. Bandera, ederrena da bera, Donostiako estropaden perla zuzea. Kontxako estropada, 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 Kontxako estropada. Arraunlariak irteten dira gobizi zindarrean, giroa piztu zurgulen irlan portuan aldezarrean. Lanparan iritsi eta zenbat zaleta lagun, bandera bakarra astintzen du baina den odara txapeldun. Bandera, ederrena da bera, Donostiako estropaden perla zuzea. Kontxako estropada, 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 Kontxako estropada. Ileski, ezagutzen aldezu dindandona bestia? Bai, izar bat hasi da, dizdizka zeruan. Ondo. Izar bat hasi da dizdizka zerua, baina zein da aurtengo kirol izarri nagusiena? Kike, hau zer da, Migloseko finala? Ba, antzeko zuzer eta pista bat emango dizut, futbolaria da. Messi. Cristiano Ronaldo? Ez, baina ez, Joan Ainu Urruti gertuago, kostaldeko bazu bezala. Kike, ez esan, iloria dela eta mutrikuarra. Eta nola etorri zaizu irudi hori burura, Ileski, bai. Kike, benetan eukiku Asier Ilarramendi hemen kantari. Bai, eduki nahi genuen, baina Real Madrilek klausula ordaintzeko eskatu digu, eta... Jo, Kike, ez di Espainetan jarri diguz orain dan hori. Balasai. Ze Asier Ilarramendi hemen izango baitugu kantari. Gainera, ez bakarrik, hemen izango ditugu berarekin Gorka Otxoa, Xabi Alonso eta Pablo Laso. Eta, adi, Ilarraren kuadrilla famatua ere ikusi egingo dugu. Eta zer egin dute guztia batera, urfeoi bat? Ba, antzeko zozer, baina honena ikustea da. Asier, zer dugu, gorka nahi, zemuz? Epa, ondo, zeu? Ondo, oso ondo. Primeran, aizu, ikusi aldezu lagunekin dizuten bideoa? Nire lagunak? Ba, ez dut ikusi. Ba, bideo bat egin dizute Euskal Kantuen gauerako. Izu harria, ez ikusi? Oantxe beliko izut. Ez, oantxe, geritziten du, bale? Venga! A ver, Ilarraren kuadrilla, bideoa... Bidali. Bidalita.
artistas. Gorka ditu edo basateko ikusiretela mantxe. Montatu jo. Asier! Ze ikusen lezu? Epa, ontxe, xabitan dugu ikusire bideoa. Fenomeno batzuk zure barriakoak, Artista zela eginda, honek. Jo, hori bai, gauzatu gertxusat. Neuke igual bideoa nahiko neuke grabau, da puntatzea? Bai, noski, nuntzadete. Balde beha zen? Bai. Ba, ontxe nijoa? Vale, perfecto. Venga, ontxarte! Vale, agur. Fenomeno. Hori bai, zure apuntako zera, ez? Bueno, zerbait tengo dugu. Venga. Hola, kaso, zemuz? Ondo, edaki. Aizu, gauzatxoat, oantxe geratu naiz Asier Villarramendirekin Gabon kanta bat grabatzeko gurekin abestu nahi duzu. Animatu? Denok elkarrekin, da Xabi ere badago? Anda, venga, guazen, ba. Venga, Olentzero joan zaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatze itera. Aditu duanian Jesus jaio dala, laizterka etorri da berri ematera. Horra, gure Olentzero, pipa hortzian duela eserita dago. Kapoiak ere baitu arrautzatxuakin, bihar meriendatzeko botiak duakin. Horra, gure Olentzero, pipa hortzian duela eserita dago. Kapoiak ere baitu arrautzatxuakin, bihar meriendatzeko botiak duakin. Bihar meriendatzeko botiak duakin. Kike, hau bai sorpresie, ilaskirentzat musu bat, hilarra. Asier, urrenguen bermira zatozena kuadrillo zugaz, gaure kuadrillo zuen partetik lehenengo poti zuentzat. Mil esker. Zederra, eskerrik asko. Asier Villarramendi, Xabi Alonso, Pablo Laso eta Gorka Otxoa ikusi ditugu kantari. Hirurei zorterik onena, eta hori bai. Euskal taldeen kontra jokatzen duzuena, izu pixka disimulatu, beste aldera behiratu, eta ez zazuen beti zuen onena eman. Kike, ze sorpresona, zazkotu neukizu. Bai, ze sorpresa beti gordeta uki behar dira, bestela ez daukate grazerik. Hori egia da, pakete barruen zer dagoen dakizunien, paketia zabaldu, eta egia da, ez da sorpresarik. Horregatik, onena, Olentzerori, berak nahi duenak hartzeko eskatzea da, horrela sorpresa beti seguru. Hori bai, batzuetan igual ez da zuen gustukoa izango, baina. Ni badakot sorpresa bat zuretzat. Baixa? Agian ez da Gabon girorako kanturik ederrena, baina maitasun osoarekin egin dizut. Ui, urduri jartzen hasi berra alduteo. Ez. Euskal kantuen gaurako zeure talderik kutxunenaren abesti bat ekarri dizut. Ez doka mairu berpiztu behar duzu edo? Ez. Ertzainak? Ez. Itoitz? Ez, Kike, zeure talderik guztikoenan abesti bat. Zeure, Spice Girls. Spice Girls. Ez da publikoan esaten horrelako gau bati, Spice Girls, batu egin ditugu, eta Kike, zeuretzat abesten datoz. Maitasun osoarekin. Eskerrik asko. Josu, neskaren bati Amarena, beti laguntza ezkene garresuaten zara. Printzesen
Etorkizuna emakumeak gara. Etorkizuna emakumeak gara. Novia bila bazabiltza, hartu kontua. Mutilen aldean, argiak gara. Novia bila bazabiltza, argi ibili. Zintzo izan eta tratatu ongi. Novia bila bazabiltza, hartu kontua. Etorkizuna emakumeak gara. Etorkizuna emakumeak gara. Bai, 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 bai. Etorkizuna emakumeak gara. Etorkizuna emakumeak gara. ETV-ko neskak gara. Zer? Ilaski txundituta utzi nauzue. Espaiz, hause bai, espaiz. Bai, banaiz. Bai. Gustatzu? Bazara eta bazarete. Eta garbi dago etorkizuna emakumeena dela. Bai. Horregatik, begira, jaiotzako aingerutxo guztiak enduko ditut eta zuen irudia jarriko ditut. Uizan do? Jaiotza jartzen duzu etxean, Kike? Zebolitxe? Bai, noski zuek ezala. Ez, zuaitza igual. Baina, Guk antxe ditugu estarpetxoan, Jose, Maria, Jesus, Antxoni eta Makario. Antxoni eta Makario. Bai, mandua eta idia, eta gero jartzen ditugu hartzai batzuk, 20 aker bat ere badago, hortxe jartzen ditugu gero astoak, kokodriloa, erregemagoak bere ganbeluekin. Kike zuri zer da, jaiotza bat edo zoologiko bat? Eta Euskalteleko txirrindulariak. Euskalteleko txirrindulariak jartzen zuz jaiotzan? Bai, zehan badago urjauzi bat eta bertara di joan aldapa eta antxe jartzen ditut Euskalteleko txirrindulariak. Bai, bertan, ze badakizue, aldapa, nun? Euskal txirrindulariak, han. Ikusi mendizaleak, baso eta zelaiak, menditontor gainera, igo behar dugu, ez nekeak, ez da bide txarran gora, neska mutila, Gu euskaldunak gara, Euskal Herrikoak. ez nekeak, ez da bide txarran gora, neska mutilak, Gu euskaldunak gara, Euskal Herrikoak. Hemen menditontorrean, Euskal Urren artean, begiak zabaldurik, bihotza erreta, hain ederra, hain polita da, ta gora, Euskal Herria, Gu euskaldunak gara, Euskal Herrikoak. hain ederra, hain polita da, ta gora, Euskal Herria, Gu euskaldunak gara, Euskal Herrikoak. hain ederra, hain polita da, ta gora, Euskal Herria, Gu euskaldunak gara, Euskal Herrikoak. hain ederra, hain polita da, ta gora, Euskal Herria, Gu euskaldunak gara, Euskal Herrikoak. Hemendik besarkada bat Euskaltel taldeko txirrindulariei, agian datorren urtean ez dugu izango lehen mailan talderik, baina Euskal txirrindulariak non, antxe izango gara zaletuak ere, eurei bultzada emateko prest.
Ilaski, etxean honezkero afalduta egongo dira eta seguro postretan daudela. Ba, neukera jango nuke postretxu bet turroitxure mate edo eurek dabiltzan moduen. Ez eta badakizu gure etxean beste postre bat jateko ohitura dagoela gabon gauean? Bai? Ze postre? Bai, sagar konpota. Sagar konpota gabon gauean? Bai, nik uste dut Euskal Herriko etxe askotan gabon gauean sagar konpota jateko ohitura dagoela. Sagar konpota eta okaran pasak. Sagarra aipatuta, zuk badakizu sagarraren inguruko abesti bet oso famatu egindana nazio artean eta urten asko entzundana? Ze, kupela taldeak munduko bira eman aldu edo? Ez. Artista internazional bati buruz berbetan egin naiz. Euskal talde batekin bildu da, euskal abesti baten bertsioa egin du, eta munduko eskenatoki garrantzitsuenetan entzundan kantu bat izan da. Ea, iparraldeko 3 musikariz eta mundu mailan ezaguna den artista batez ari zara, ez da? Hori da, Kalakan taldearekin ibili da Madonna, eta hementxe daukagu euren kantua nazioartetik, berehala, zupadakizu genera Madonna berriz Euskal Herrian dagoela, Kalakanekin entzaiatzen ari direla, datorren urtean beste bira bat abiatu behar dutelako. Ea, Ilaski, ez diazu ziria sartuko ez? Horra salduko dena ez da Madonnaz mozorrotutako norbait izango, ez da? Madonna hemen dago, esklusiba mundiala da hau! Euskal Telebistak jakin duenez, Madonna artista ospetsuak Euskal Herria aukeratu du bere hurrengo mundu bira prestatzeko. Eta nire atzean dagoen Fikoba erakustazokan dihardu entseguan Kalaka hirukotearekin. Eta Euskal kantuen saioari bakarrik utzi dio bertara sartzen eta entseguak grabatzen. Hemen barruan Madonna astear da eta guk errespetatuko dugu. Madonnari ez omen zaio ezusteko eten ikustatzen. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Txiruriruri, txirurirura, norka ditu ote du kantu ederori. Txiruriruri, txirurirura, norka ditu ote du kantu ederori. Like a virgin, touched for the very first time. Like a virgin, when your heart beats next to mine. Like a virgin, touched for the very first time. Like a virgin. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Like a virgin, touched for the very first time. Like a virgin, when your heart Txoria zegoen kantari. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Sagarraio, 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 sagarraio. Sagarraio! Ui! Gure herrikitauneko lagunak, benetako Madonna bera baino beto. Onak, gure Madonnak, oso ondo. Onak.
Ilaski, badakizu niri gabonak asko gustatzen zaizkidala, baina zerbait aldatzekotan baldakizu zer aldatuko nuke. Ba, jaten ditugun baskari eta fari guztiek horren bestez gizentzia esate beterako? Hori ondo pentsatuta dago, baina nik gabonak neguan ospatu berrian, udan ospatuko nituzke. Bai? Bai, zuk imaginatzen duzu Gabon, gaueko, afaria, hor terraza batian, egu berri eguneko marianitoa, ondartzako txiringitoan, eta ondorengo siesta sofa batean bota berrian, hamaka batean palmondo baten azpian. Euskal Herriera ez da palmondorik, Ike? Eta ere gehiago, olentzerok ere oso bestelako opariak ekarriko lituzke, ez lituzke ekarriko ez bufandak, ez galtzerdi lodik, ez forro polarrak, eta ekarriko lizkiuke txankletak, baino jantziak, tangak, fenomeno. Eta opari horiek zer dio begoak? Ba ez da beak diren, baina gutxienez olentzeroren patrika gutxiago nozituko luke. Bueno, Kike, badakizu, datorren urtien olentzerori eskatu, gabonak neguan izan beharrean, udan izatea. Aizu, eta negua aipatu duzula, neguak ere badu bestelako zentzu metaforiko bat, bizitzan zehar ditugun une, ilun, gordin, zailoiek adierazeko, ezta? Kike, hau ez da sautrela. Hau, Euskal Kantuen gaua da. Egia, eta ondoren datozen emakumeek oso ongi dakite neguminean ere publikoaren beroa jasotzen. Kaixo denei, Gurraleko futboltak hogeiko neska gara. Realean oso urteuna izan dugu, baina negua bukatu da. Opari bat daukau zuentzat. Hau Parrealeko neskak. Entzun, Kike, futbol jokalariak izaten dituzte primak partidak irabaztiarrean, zta? Nik esango nuke baietz. Eta guk zerraitek ez daukagu gaur ezer? Gabon gauean hementxe gaudelako gure etxien egon beharrean? Ilaski, ez zaude zure etxean, baina Euskal Herriko etxe guztietan zaude pantailaren bestaldean. Baber pantailaren bestaldean dagoen baten batek, urdaiazpiko apur bat hurbiltzen digun, langostino batzuk, turroi apurtxu bet, txampana. Aizu, Ilaski, langostinoak eta urdaiazpikoa aipatu dituzula, aurten otarrerik jaso duzu?
Ez, murrizketak, badakizu. Ez dugu jaso, lehen bai, areko tzarak, produktuz beteta. Garai bateko tarreai gogoan aldituzue, txampaina, ardoa, txakolina, urdeiazpikoa, loteria... Bermioko antxoa, Gernikako piperrak, Ibarrako langostinuek, arepai ganorazkoek, eusko labeldun produktuz beteta. Ba, euskal produktuak munduan zehar estimatuak diren bezala, 4 emakume hauek Madrilaldean oso ezagunak eta estimatuak dira. Etxean ere oso ondo ezagutzen dituzue. Nerea Garmendia, Ane Igartiburu, Silvia Intxaurrondo eta Emma Garzia dira. Dindandon, egu berrion, zorion, gabonak dindandon, egu berrion, zorion, gabonak gabon. Izar bat hasi da, dizdizka zeruan, berrionak zabaltzen ari zaigu munduan. Jaio da, jaunaren semea, askatxo batean dago lastoen gainean. Dindandon, egu berrion, zorion, gabonak dindandon, egu berrion, zorion, gabonak gabon. Antxoneta Peru, hartzain buru zuri, izarrari jarraika, biok datoz harinka, menditik barrena, haurtxoaren gana, hartzain bakoitzak darama arkumetxo bana. Dindandon, egu berrion, zorion, gabonak dindandon, egu berrion, zorion, gabonak gabon. Dindandon, egu berrion, zorion, gabonak dindandon, egu berrion, zorion, gabonak gabon. Musutxu bana guztiei, ia noiz nuen eue bertarantz laguna bizitatzen edo. Baina orain ez, Ez, orain oso guztoren hauzugaz, Kike. Gainera, jende asko esaten digu oso bikote polita izan Bai, dugula, Gainera bai. zu hain zara, altua, bizkorra, polita, liraina... Zu oso majue, Kike. Borain detorren bikote ere oso bikote polita. Majua. Majue eta graziozue, Kike. Borain detorren bikote ere oso bikote ona dela esango nuke nik, mundu mailan gainera oso estimatua. Bueno, oso graziosua, oso ondo. Bueno, bai, jarretuko dut, eta bai, gainera urten oso zintzo portatu mendira, eta olentzerok opari zoragarriak ekarri omen dizkie. Smartphoneen bat, Goretexeko botak? Ez, mutila oso txintxo ibili omen da, bera urduñakoa da, eta urrezko belarria 2 urte segidan irabazi du, alegia urteko torerorik onenaren saria. Eta berarekin dagoena modeloa da, eta oso zintzoa izango zen bai, olentzerok Miss World Spain koroa ekarri diolako. Eta ez hori bakarrik, Miss World lehiaketan munduko 4. neskarik ederrena geratu da. Ondoren, Elena Ibarbia modeloa eta Iban Fandino toreroa, Maritxu eta Bartolo izango dira. Kaixo, Elena Ibarbia naiz, 18 urte ditut eta donostiarra naiz. Kaixo, Iban Fandino naiz, urduñarra. Modelo bezala lan egiten dut eta 2013an Miss World Spain izan nintzen. Eta Miss Munduko finalera iritsi nintzen. Gaur, Maritxu izango naiz. Gaztetan, pilotaria izan nintzen, orain, toreroa naiz. Eta gaur, zezen izeienari egingo diot aurre. Elena norazoaz, eder galantori. Iturrira Fandino, nahi badezu etorri. Iturrian zer dago, ardotzo zuria.
biok edango dugu nahi degun guztia. Maritu, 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 Maritu. Elena zure gana biltzen naizenian, pozana baritzen dut nere barrenian. Bartolonik ere bet atsegin hartutzen hurbilan uanian banauzu laguntzen. Maritu, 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 Maritu. Maritu, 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 Maritu. Bilboko zezen plazatik, eguberrion, opari dizuegu. Guapoak, arrakastatxuak eta euskaldunak. Aizu, Ilaski, gaur askotan aipatu ditugu Olentzeroren opariak, otarreak, baina egia da Gabonek ere badutela beren alderdi solidarioa, ezta? Bai, kiketan ni saiatzen naiz zeo zertxu egiten, benetan data esanguratsuak direlako Gabonak. Ze gauza, esate baterako? Belikagai bankuekin laguntza eman dezakegu, sarretxetan daudenak bisitatzen joan gaitezke, azken batien gauza txikitsuak dira eta gaur esku daude. Bai, hori oso ondo dago, gainera, 24 goizean herri askotan Gabonezka egiten da, eta bertan bildutako dirua, helburu solidarioz erabiltzen da leku askotan. Zuk badakizun ordan solidarioa eta eskuzabala? Angela Merkel ez behintzat, eta bueno, gertu okoren batera ipatuko nuke, baina, bueno, gaur bakea behar dugu, bai. Gure urrengo gonbidatu ezari naiz. Drogas eta Kutxi Romero. Zein, drogas barrikadako liderra izan dako eta Kutxi Mareako abeslaria? Bai, eta gainera ez datoz bakarrik, benetan talde berezi batekin datozelako. Motxila 21. Juntxo, Ilaski, gaur Bienako Orkestra Filarmonikoa besterik etzaigu falta, gaua borobiltzeko. Eta musika hori? Guazen barrura. Guazen.
jendeak hauzika gustura aditzean, irria begietan klima bihotzean. Motxiloketa bat, hau da gure oiua. Jada atzean gelditu da kantaldia, bide luze bat ageri da hor aurrean, saria izan da zurekin egotea. Nastatzen dira iragan pentsamendua, kantu kantari erraza da amestea, volanteari heldu eta segi aitzinera. Gurpilak zutan, eguzkia parea. Iruñetik, motxila 21, drogas eta kutxeren partez, Eguberrion! Ze itxaropentsua eta ze goxoa. Ze goxoa, jaten abiden turroie. Turroia izango da Gabonetako gauzarik onenetakoa. Bai, eta nik beti galdetu izan dio nere buruari zer egiten duten turroigileak urte guztian zehar. Izoskiak? Baliteke, baina turroiekin batera Gabonetan ere gauza asko itzultzen zaizkigu, Gabonetako argiak, gaztainak, bikarbonato poteak, manzanilla sobretsuak. Alere, Gabonetako nena badakizu zer dan ez da, familia osoa batzen dan momentueri. Egon zara inoizkik Gabonetan etxetik urrun? Bai, soldadutza egin nuenen. Soldadutza? Noraino zun zara? Bueno, egia esan zu uniformarekin dotore egongo zinen? Ni oso Richard Gere ematen nuen. Richard Gere? Ointxe gogoratze dutela, zuk ez da zu soldadutzarik egin? Ez ere ingoen, nien inuten onartu, inutil total. Ba, jende asko egongo da seguru gure mugez aratago, batzuk ikasten atzerrian, beste batzuk lanien. Batzuk ezin izan dute itzuli, baina beste era batera itzuli zaizkigu. Beraien opariak bidali dizkigute, guk batidora batean sartu ditugu, eta ikusi ze abesti politxa atera zegoen. Hemen gaude, apostutzen naiz, zeu zurra eta ere bai, zeundo, zelan dijua, zure bufanda txuria, laute jatu gainean, ilarria herrian, eta zu gorotz behia, zureke eskuetan, putzada batekin putz, zera atorriko da, da berriz izango gara, zoriontzu, edo zein erriko gaixetan. Hemen gaude, ta poztu zen naiz, ta ziur zure eta ere bai. Ta zer ondo, zelan dikua, zure bufanda txuria. Lauteatu ganean, ilargia erdian, eta zu goruz begira, zureke eskuetan, putzara batekin puz, nerean atorriko da, ta berriz izango gara, zoriontzu, edo zein herriko jaizetan.
goxo kanta eginazu Benitoren Maria Azul Negarrik ez txuri zaude talmarkoak zure koloreak entzen dute Lauteatu gainean Pilarregia erdian eta zu goruz begira Zure gehi eskuetan pultsara batekin putz Nerean etorriko da ta berriz izango gara Zoriontsu edozein herriko jaizetan Felix bihar berriz izango gara Txampan apur batekin Diru gabe baina gitzarra gurekin daude Piano baten zoruaz Lauteratu ganean Pilarria erdian Eta zu goruz begira Zure gehi eskuetan Putzara batekin putz Nerean etorriko da Ta berriz izango gara Zoriontsu edozein herriko jaizetan Beste bat Lauteratu ganean Pilarria erdian Eta zu goruz begira Zure gehi eskuetan Putzara batekin putz Nerean etorriko da Ta berriz izango gara Zoriontsu edozein herriko jaizetan Ze kantu polita eta zenbat txokotan dauden euskaldunak. Zegia esan, euskaldunak beti izan gara oso bidaia zalea. Kike, ze orte izango da oso berandu, ja? Eta oraindik gauzak ditugu guk hemen? Bai, txoin emakumea, zorendik ere sorpresa politia geratzen zezkidu. Egi esan sorpresas betetako gau ederra izan da, baina beti dago lekua besteren batentzat. Nik esate batereko oraindik beste mirakulu bat egin behar dut. Ez, parkatu. Mirakuluak hemen nire makilatzaileak bakarrik egite ditu. Haupa nahiera? Gaur gauean, John Lennon berpiztu dut eta Beatles taldea elkartu. Elvis bizirik dagoela frogatu dut eta oraindik 3. mirakulu bat egin behar dut. Txampainak eta turroiak biderkatuko dituzu? Ez. Artista handi bat berpiztuko dut. Freddie Mercury. Freddie Mercury, baizera? Bai. Freddie Mercury handia hemen dugu. Queen taldeko bere kideekin batera. Beitu, Kike. Datorren urtien olentzero jubilatuko dugu eta zeu jarriko zaitugu opariak banatzen. Bai. Asmatu ezin Horren beste Facebook eta Twitter ez dut segapotori Asmatu ezin WhatsApp zertarako behar denik Ezin asmatu bideoekin Ez grabatu esternik Ezin ikusi Redios John Wayne galtza estuekin Sinistu neri Euskal Teleketzian
Zertarako dira, zertarako hainbat sarezikin, noiz arte. Nazka eginda naukate. Ekonomikakin bai erki. Oiuka leiotik, zein Kristo da wifi. Kike, txunditut hau txina osegun. Esan dizut mirakuluak egiteko gain naizela. Gainera, kuinan neure kantu guztukoena zan. Ondo, Kike, portatzen naizela gaur, Ni beti, Leski. Urrin beste balizozu, Kike. Ai, hainbeste urte elkarrekin eta oraintxe hartu zara. Eta urrearen beste balio duzunez, urrezko opari bat egingo dizut. Hara? Bai, urrezko diskoa lortu duen artista bati buruz ari naiz, noski? Euskalduna, noski, abeslaria, Dona Paleukoa, han etxegoien. Eta zuetako askok jakingo duzue, hanek aizkoak oruarekin grabatutako Euskal Ahotsak diskoari urrezko diskoa eman berri diotela Frantzian. Eta gaur gurekin alda. Bementxe, urrin beste balio duzunez, kantu hau zuretzat eta etxekoentzat. Zuk bai horrea merezi. Kaixo, han etxegoien naiz, agur bat iparaldetik eta egu berri on deneri. Zoragarria, han etxegoien baina, Ilaski. Ni ja urduritzen hasitan nago, olentzerok zero pari karri dizkidan jakin nahi dudalako. Zapata ondo garbitu duzu, Kike? Oraindik ez baitugu demorarik izan. Laizter bukatzen hasi beharrean gaude, baina egia esan, ezin dugu bukatu zuek eta gu denok batera ator kantatu gabe. Hori da, guk gure lana bukatzeko ordua da, eta olentzerok bere hasteko. Baina entzun duzu azken sorpresa falta da, gonbidatu guztiekin, ator entzun behar dugulako ez galdu, Mila esker Euskal Kantuen gauean parte hartu duzuen guztioi. Gabon gaua, ondo bukatu eta egu berria hobeto hasi. Egu berri on. Egu berri on.